baina jokoan dagoela ere Euskotren ligan zeintzuk arituko diren. Liga horretan Bizkaitarrak, Kantabriarrak eta Galiziarrak dira gainontzeko ordezkariak, eta erabaki behar da Gipuzkoako ordezkariak zeintzuk izango diren, eta ez da erraza hori nola egingo den azaltzea, baina saiatuko gara. Gaurko garailea Gipuzkoaren ordezkaria izango da, eta gero 25 segundu baino gutxiagora zalkatzen diren lehen bi traineruak ere hor izango dira. Hasi da estropada, lehen da bizi jakin dezagun 25 segundu edo gehiago edo gutxiago zein den aldea lehen da bizikoa eta bigarrenaren artean, eta gero horren arabera aterako dugu zeintzuk zailkatzen diren. Gero kontutan hartu behar da, bestalde, sei estropadarako zailkapena erabakitzen dela gaurko honetan. Gero Gipuzkoako txapelketa jokatuko da, eta Zarauzko bi estropadatan Gipuzkoako txapelduna arituko da. Beraz, emakumeen mailan ere asko dago eztabaidatzeko. Erreferentzia bezala esango dizuet, aurreko astean Deban aritu zirela, eta han Getaria Tolosak osatutako ontziak 17 segundu atera ziela Zumaiarrei, eta 22 zailkatu zen San Juan. Beraz, emozio faltarik ez dugu izango gaurko honetan. Gainera, zozketak ala erabakita, erreferentzia Getaria Tolosak jarriko du, beraiek izan baitira lehen da bizikoak lehen txampa hori jotzen, eta kontutan hartu behar da 2 minutura aterako direla, 2 minutuko tartearekin alegia, eta atzetik datozenek San Juanek, Zumaiak eta Orilok badakite zer egin duten Getaria Tolosakoek. Horren arabera egin behar lana. Dena den esan dut badakitela, baina ez dakitela ala ez. Hemen eztabaida izan da, guk pinganilua deitzen diogun komunikatzeko tresna hori dela eta ez dela, zein ditzi horretaz, Xerri? Bai, badirudi zorre Hondarrabiak zerbait aitzaki modu edo zerbait esantzula, bazirudiela Getaria Tolosa, San Juan Zumaiak elkar hartuta jontzitekela, pinganilua bitartez, elkarren arteko komunikazio baten bidez, hiruak zailkatzeko aukera izateko, eta hor zalantza batzu zeuden, eta horri begira nik uste dute zuzenen izan dela, ez talde batik ez besteari, ez ustea horrelako tresnarik. Hortaz, bate pinganilio hori gabe, ez berenen artean, ez kanpokoari begira, eta ez hortaz, esan daiteke, belarriak garbi kina aterako diela talde guziak ez. Getaria Tolosak ontzia hartu berria du, amilibia bat, eta horregatik ikusiko ditugu irudiak, oso arruntak ez direnak, ez ontziak garbi erabat, ez ontzian izenik, ez taldean izenik, eta ez ezer, badago esponsorantzako lekua zer jarri, ez? Patroi lanetan Getaria Tolosakoek Olatz Aldalur dute, entrenatzaile esan bezala Javier Etxabe, San Juangoek Inez Etxeberria dute patroi lanean, Ander Roteroren entrenamentuak eta gero, Zumaiarrekin Maider Urbieta arituko da patroi lanetan. Urbieta da entrenatzailea, eta Obiotarrekin entrenatzailea Entxon Beloki eta Nagore Aparizio izango da gainontzekoak Akulu eta guzti lanean jarriko dituena. Ikusten duzuen bezala, erlojuz kontrako proba, joan etorria egin behar, eta Zumaiarrak ateratzeko prest, ja Zumaiarrentzat, hasteko moduan dira, eta
Zumaiarrak izan dira orain arte Getaria Tolosakoei lan handienak eman dizkietenak, baina lehengo estropadak gizonezkoen Metro Donostialdea sari nagusiak erakutsi digu entrenamentuak eta aurreko lehiak erreferentzia bezala balio dutela, aurreko estropadek balio dutela, baina ezustekoak beti ematen direla kirolean, eta kirol hori uretan egiten denean, are eta gehiago. Bai, arerio asko daude hemen, batetik beste taldeak, eguraldia, itsasoa, baldintza horietan nola egokitu, eta hobekien egokitzen denak hori aurre eramateko aukera gehiago izaten ditu, hortaz, entrenamentutan beste lasaitasun punto batekin edo lasaiago entrenatzen da, eta hemen ja kompetizioa denez, hemen puntua daude jokoan, segunduak daude jokoan, eta horrek urduritasun puntu bat ematen du, eta hori hobeki bideratzen duna aurrera egiteko aukera dauka, ez? Eta Orioko neskak lanari astear laizter hasiko diotenean, dagoeneko Getaria Tolosakoak urruti dira. Bai, haiek ja urduritasuna lasaitu eta ja aznaz hartu eta arraun egitea beste pentsamentu hori ez? Hortxe, Ziaboga parean, 5 minutu eta orain izango dizuegu 52 bat segundu, eta normala den bezala 8 segundu beranduago atera dira Orioko ordezkariak. Gogoratu 2 minututik 2 minutura direla irteerak, beraz, pentsatzen genuen batzuk Ziaboga egiten eta beste irtetzen, hortxe pare-parean izango zirela, eta hala gertatu da. Eta hori jotarrak ere, lehen da biziko txampa horretan, 30 segunduak osatu dituzte. Eta ordu Goikoetxea jauna ere Zumaiarren, bueno, ez dakit uste dutena dela Zumaiko taldean. Arratsaldeon, Luismari. Ordezkari, delegatu, bueno, dena esaten zuen Koldok. Arratsaldeon, Goiko. Arratsaldeon. Bueno, gaur emakumezko egin etorri zea ona, irten dira, lauak abiatu dira, favorito nagusia badakigu zein dan, Zumaiaren helburua, 25 segundu bien barruen sartzea edo? Bueno, guk nahi duguna da, iruen barruan sartzea, Eusko Liga jotegan, Eusko Trenen Liga, eta hori lortzeko lan pixkat inberko da. Bestiek oso ondo dabiltza, eta, bueno, ikusiko dugu, gauza ondo horten zituen. Hiru lehenengon artean sartzea, lehen azaldu dugu, nola dauden gauzak, 25 segundu baino gutxiagoko aldea baldin bada, hori ziur ikusten duzu? Ez, ziur da huritan gutxi jo gainea, hori jokatu inberda eta gauza zaila dago, bestiek oso ondo dabiltza, eta, bueno, ikusiko dugu, azkeneko estropa referentzia bako, baina referentzia esan, ziara honare deban eindakua, 18 segundu gendu zion, baina, bueno, ikusiko dugu, eura argin ez topitzatzen, eta gaur nik uste sartzeko asmo badeu, baina, bueno, kostatu izangoa. Iazko esperientzia oso politia izan zen, Goiko, errepikatzeko gokin, Bai, bueno, aurten gauza ondo horten zeuen, da gauza ondo junuzkeo bat anotza dauna, behantzat eta guetzat antzat. Suerte ba. Bale, eskerrik asko. 6 minutu eta segundu asko galduko ditu San Juanek. 6 minutu eta 10 gutxienez bai, beraz 18 segundu atera dizkio lehen da biziko luzean. Getaria Tolosak San Juani asko iruditzen. Bai, beste ateako balituzke, ikusi beharren bigarren zeinek egiten duen, baina 25 segunduko tartea izango lituzke, baina haindik datozteneak talde indartsuari Zumaia eta Orio, eta Goikok esan duen bezala, Zumaia izan zen Debako estropada horretan bigarren egintzuna, eta hori kontuan eduki behar dugu referentzi bakarrotan Ziabogan. Baina kontutan hartu behar dugu, Debako hartan, San Juanek guztira 22 segundu galdu zituela. 22 segundu bakarrik esango dugu, kontutan harturik hemen lehen da biziko luzean 18 segunduren aldea izan dela. Beraz, gauzak ez du dira hemen ez du
Eta gurekin Bartolo Campos, Getariako ordezkaria, Getaria Tolosako ordezkaria. Bueno, abiatu zeate, abiatzen lehenak izan zeate, teorian irabazi ingo dizute, nola dijo gauza? Bueno, momentuz, lehen ziabogan, momentuan, San Juanekin denbora markatu dugu, ikusi egin behar. Hemen bukatu arte, ikusi egin behar. Alde batetik, Gipuzkoako liga honetan parte hartzea, banderak irabaztea,